Udaltopek nik uste etorkizun oparoa dauka, izan ere iruditzen zait udaletan, bereziki udaletan, baina oro har herri administrazioetan euskara teknikarien, euskararen zabalkunde eta erabilera sozialaren sustapenean lanean ari geran teknikarien lanak ere etorkizun luzea duela, oraindik, eta eginkizun zehatz bat gainera administrazioen praktika, jarduna, euskaltzaleago edo nik nahiago nuke esatea, hizkuntza berdintasunean gehiago oinarritua egon dadin. Ez dut zalantzarik, hurrengo urtetan ere, hurrengo 10 urtetan gutxienez bai, bide hori sakontzen eta ondo jorratzen segitzeko aukera guztiak dituela. Nik uste Udaltopek izan behar lituzkela bere etorkizun hori ondo lantzeko, ondo lantzen jarraitzeko, izan beharko lituzke orain arte izan dituen osagai funtsezko horiek. Nik uste jarraitu behar duela alde batetik euskara teknikarien interesak babesten. Bestetik, iruditzen zait, bilatu behar dituela baita ere gizartearen beste esparruetan, administrazioaren barruan ere bai, bere aliatuak, hizkuntza berdintasunaren bidean aurrera egiteko aliatuak behar ditugu. Eta hirugarrenik nik uste Udaltopek funtsean segitu behar du bere eginkizun nagusia betetzen. Eta eginkizun nagusi hori iruditzen zait dala azkenerako gure lanbidearen biltzar profesionala izatea. Gure lanbidea alkartuko duen leku bat izan behar du foro bat, izan behar du hitz egiteko leku bat, pentsatzeko leku bat, ikasteko leku bat. Udaltopen hizkuntzaren esparrutik kanpoko eragileak izatea, horrek aberastasuna ikaragarri bat ematen diola iruditzen zait. Jardunaldiei, ikuspegiz, edukiz eta jendearen partaidetzaz hizkuntzen garabidearen esparru honi lotutako mundu txiki hontan ditugula begiak oso jarriak, koste egiten zaigu, askotan begirada pixka bat altxa, eta hortik urrunagoko ikuspegi bat hartzen. Eta iruditzen zait hori oso lagungarria dela. Bide horri zalantzarik gabe eutsi behar diogula, landu behar dugula, eta gure konplizitate horiek bilatzen segi behar dugula gure esparrutatik kanpo. Gure asmoa Udaltopen izan behar du ditugun interrogantei erantzutea. Hori da, nik uste bere eginkizun egokiena. Orduan, alde hortatik begiratuta, gauza baldin bagea gure lanbidean ditugun, gure eginkizunetan sortzen zaizkigun galderei erantzuteko gogoa baldin badaukagu, iruditzen zait hori izango dela Udaltopen motorra. Hortik, gauza baldin bagera, erantzun zehatzak bilatzen, erantzun zehatzak aurkitzeko gauza baldin bagea. Eta gainera, erantzun horietan nolabait ikuspegi propositibo bat izateko gai baldin bagera, proposamen zehatzak egiten esparru batean edo bestean, iruditzen zait hori oraindik puntu aberasgarriago bat dela.